Ongi etorria txorien esasoi honean programara. Zer modu zaudete? Eta zer modu zaudezu, Zigor? Ni ondo. Torrek behor ondo ikusten ditut, xerita, goxo. Digestio inda. Bai, baina toki zalatuko zinateke, eurengatik? Ez. Bueno. Guri gaur beti bezala, behintzat, kozinatzea dagokigu edo horretan arituko gara. Eta gure gaurko proposamena besteak beste, errezeta goxo bada gehiago esan da postre goxo bat, bai? Olako, bai, gozotik joko du. Baina, bueno, gozotik xilitola erabiliko dugu gaur. Eritritola hobeto esan da. Bai, erdizka, gozotik jungo geha, baina erdizka, bai. Baina, bueno, gozo jungo da, ez? Gozo geratuko da. Bai. Horre balio dira, jaina. Neikua da horrekin. Bueno, merkatun badao azukrea ordezkatzen duen eritritol produktu bat, geroz eta gehiago ikusten dena, eta, bueno, besteak beste ere dentistak eta aholkatzen nahi dina. Orduan, gero kozinatzeko garaien zer, hor despentsan gelditzen zaigunen bazterren. Bueno, aukera bat izango litzeke gaurko budinak itea. Eta da, hau da, honako pikuleor budina. Beraz, hoxe da gaur ingo duna. Pikuleor budina. Una, bai? Eta erabiliz gozagarri hau. Bai, eta besteak beste ikusiko du ze jokaera dauken kozinan, sukalden, bai, berotuta, eta ikusiko duzue bitxie dela. Benetan, ez dauke azukrean antzekotasunik, behin bero hartzen dunen, o temperatura hartzen dunen. Gure erronka hori izango da. Eta, budin batek edo flan batek zer behar du, oinarrin arrautze bat behintzat bai, eta esnea ere bai, betiko tradizionaletik joatzen baldin baga. Orduan, lehenengo eta behin, pikule horren budine delako, dauzkegu hemen pikule hor batzuk. Hauek irine izaten du, arroza irine edo olako zehozer izaten du beti gainetik, ez da azukrea. Ados, orduan, hauek lehenengo eta behin inbaderdie hidratatu indezakezue uretan, edo bestela ardo goxotan. Gure gaurko aukera, moskatela izan da, hauek hidratatzen jarriko ditu, eta jarraian ingo deuna da eritritolakin karamelu bat. Karamelu itxeko, ez zaio uri botako. Ikusiko duzue, nola iten den, esan bezala zein izango den bere jarrera, ez? Nola eke ateatzen duen, eta nori zerekin egonkortu behar den. Hortarako dauzkegu egonkortzeko bikarbonato eta limoia. Hori alde batetik. Gero hemen zer dauzkegun, arrautzak ibiliko ditu, hemen aspaldiko garai hauetan edo txorienen formula behintzat pixkat bada, ez? Arrautza gorringo gehiago, arrautza osoak baino. Orduan, 4 arrautza gorringo eta 2 arrautza oso. Esnea, litro erdi bat. Gero daukeguna hemen da, eritritola eta vainilla esentzia. Guzti hau budin normal bat, edo flan normal bat bezalain, eta labera joango da. Labea daukegu 150 gradutan goitik eta behitik. Bainu marian edo maria bainuan jarri, eta hor ordu oso bat egongo die itxen. Poliki-poliki zergatik, 180 gradutan iten dien errezetak badaude, baina hauei zulotxoak ateatzen zaien. Nei ez zait asko gustatzen. Gero gustuak eta gustua daude. Baina 40-45 minututan alare zulotxoak ateatzen zaizkie, eta gainen olako geruza gogor bat iten zaie. Orduan, irakin iten du moduan barrutik, hori da azkenean, temperatura askotan da. Beti izaten da, budinako beto da, temperatura basuan eta luzeago. Bai, jatetxetan eta izaten die batzutan zulotxokin ateatzeienak, atzeikita hoik. Eta gero, egi esan, gaur egun badaude olako labe oso berezik lurrunetan bezala iten duena jatetxeetakoak, eta hoik benetan oso ongi ateratzeiela, zulotxoi gabe. Baina, segatik? Lurrunetan, ze temperaturatan lortzen du lurruna? 1 gradutan. Bai, hori da. Iten dute denako da, temperatura basuan, denbora luzeagoan. Hori da. Ordan egiten da, emeki, poliki egiten da, eta ez du irakiten ez die egiten burbuia. Burbuiak azkenean, estetikoa da gehiago, baina irakitea besta. Testuran ere nabaritzen da. Eta kanpoko geruza bat ez ere. Bai, orduan guk erdibideko bat ingo deu, 150 gradutan, ordu betetxo. Honen lagungarri gisa, 2 olako hornigai interesgarri ingo ditu. Alde batetik, ingo ditu nabie, arbendola garrapinatuak, ni pinoiak erabili nahi nituen edo esaten dena pinaziak. Baina, eskuragarri ez daude, lehenengo eta bain, merkatun batoki guztetan ez ditulako aurkituko, eta bestetik, poltsikoari ere pixkatola zea bat itxeiotelako. Orduan, esan bezala, arbendolak, hauek garrapinatzen ikasiko deu, eritritolakin, horrekin jarraituko deu. Eta gero hemendik, ingo deu olako moka, kremare ez dakit esan, baina moka azkar bat, hortarako daukegu esne gaina, eritritol, honako kafe hausa liofilizatua, hemen ere merkatun 2 daude bai, lehenengo eta behin dao hautsan edo eskorra hondigoa dauzkenak, eta beste hau liofilizatua, finagoa da. Honako vainilla esentzia, eta listo. Hau dena izango da gero, osagai guztiak plateran biltza, eta apain jartza.
Apain jartzeko zer daukagun hemen, bueno, beti gozogintzan oso ongi onartzen den honako menta. Menta hauek, bueno, guri asko gustatzen zaizkigu, eta bai loreak, landareak eta honako usain belarrak guri bezain beste gustatzen bazaizkizue gogoratu Aduna Gardenen denetarik aurkituko duzuela, bai kanpokoak eta bai barrukoak. Baita tresneria guztia ere, lore zaintzarako zein, baratze zaintzarako. Aduna Garden Hondarribian, Adunan eta Gasteizen gogoratu astelehenetik larunbatera daudela, goizeko 9:00-etik 7:00 zuei zaintzeko eta zuei aholkatzeko prest. Bikain. Una. Orduan, ni poliki lanean hasiko naiz. Lehenengo eta behin, hemen. Esan bezala. Bere horretan, tapa. Bestela, lanak aurreratze aldera, hauek mazeratu edo beratzen jartzeko, beraien denbora behar du, bai? Hidratatzeko. Zenbat, aholkatzen da gau oso uztea. Beste aukera bada irakita. Bai, beroagoa, bota, kasu honetan moskatela da. Hauek irakiten jartzen dituzuen momentun, ez izutu edo ez ikaratu, zenen eta hone dauken irin horrekin ardogoz hori loditzea emango dio. Orduan, ur pixka gehiago gehitu eta listo. Bi aukera daude, 15 minutu irakiten, edo bestela gau guzin edo ordu batzuk, bertan hidratatzen utziz. Orduan. Ona. Errezeta honekin, jaionen, azkenean, oskailuan, eskina batean, armairuan organ edukan moskatela erabili gabe, irititrola, danalakoi erabili gabe, kendingo itxugu. Eta, zenbat aldiz gertatzen, berosi zerbait errezeta bat egiteko, ezin erabili, jakinez. Hemen daude 3 produktu, erosi eta ohikoena dela armairuan gelditza. Lehenengo eta behin moskatela, bigarrena eritritola eta hirugarrena pikulehorrak. Zenbat aldiz izan da, pikulehorrak potasio pile dauki eta honako hanketako kalambrentzako eta oso nahi eta erosi eta gero. Eta gero, bi edo 3 jan eta gero hor bueltaka. Aukera bat, hau da, nahiko berezi gelditzen da budin gisa, baina benetan badula bere koska. Eta hemen esaten du, sasoian, hobena errezeta hobitea sasoian, pikua daudenean, baina pikua bai dela, fruta bat, sasoia oso motza dukana, horre iraia bukaeran, urrian, segun nun, eta pikuak, txoriak ez badizkizute jaten, sasoia izaten da, dana, ez dakit, sagarrak eta badaude beste fruta batzuk ematen du, eta zuaitzean egoten dira, baina pikua, bapatean berde daude, eta hurrengoan juten zara eta anak erdi pasata. Eta ematen hasten danean, kuiatxoa eta tomateak eta bezala, azten dienen ematen, pasatzen dituzula 2 aste horre jaten egun guztia. Pikukin berdina. Horre, gogoa ematen dizu jenderi pikutara bialtzeko, ze piku guztik usteldingo dira. Pikutara bidale. Nik hori betu, ez dut, egonaz betu, eta segatik norbaitei, azarratzen zain, jurei pikutara. Pikutara zaila, egia da, pikuan ostoak pixkat pikatu iten da. Ez da, horre pikudarten ibilezkero eta ni pikatu, salean daula, jote masan mangamotzetan, baina txarra zer dauka pikutara bihatzen. Txarra baino gehiago, ez dakit, hemen etimologiari behidatuz gero eta honen jatorriari behidatuz gero, nik uste ezuk eta ez nik ez genukela hemen irizpide handirik ez dakigulako. Baina bai indezakegu olako, esan litzeke ideia bat, ez? Eta niri adibidez gehiago iduritzen zait garai bateko pikotxen. Pikakin... Pikotxen zer da? Zer da pikotxen? Ez dakit? Kuklillas. Bainakin. Eta garai baten nun jartzen zen jendea pikotxen? Ez dakit. Piku ondotan, komuna, oixa. Bueno. Zuhu nahi komunea. Eta zuk hori pikutara ebiltzen zu, ero... Ni hortik hartzen dut, ez dakit da nire beste gabe, ideia. Bitxia, honek ematen du nitrogenon likidoa. Behin hasten denen berotzen, beldur pixkat emateu hasten da ekea, hola hasten da zeharretatik eta emateu nitrogenoa, Ez da berdin, Eta ez diogu urik bota, eta ikusiko duzuen bezala hortik, likido da, ura da, hau ez da gehiago ilunduko. Momentuz behintzat ez da gehiago ilunduko. Hori izango zen, guk erabiliko genuen, budin batean erabiltzenan karamelua, iluna normalen, oitxura hori daukagu, beti budin bati buelta ematen duen, txapela beltza, eta hori karamelua, kasu honetan, eta gero gogortu egiten da?
Gogortzen da, baina gogorketa ere oso berezia dauke. Ematen du honako koipe hau edo argizaria, gehiago da argizarian tanta batzuk hasten denen solidotzen, itxure hori dauke ikusiko duzu. Beraz, hau, ja, behin urtu dela, jaitsiko diogu eta hemen daukegu bikarbonatoa. Kafeko koiaratxo baten laurdena edo, beraz, gehituko diogu, bida. Horrek ematen dut kimicefa, Zuk izan zen kimicefa txikiden? Biltzen esperimentu egiten, kimicefa. Oparitxu zigoten. Ezagutu zen duen kimicefa? Ez. Hori, ez duen ezagutu. Aurka bai ez ezaten dago, adima daukagu, nik uste dut, bueno. Bituen bai hasi da, bikarbonatoa bota eta oain hasi da iluntzen. Eta oain poliki pizka, zutati baztertu, eta pla hasikoa, baina bueno, limoitzean batzuk. Eta oain bai, jungo da, oainik eta iluntzen pizka gehiago, baina ez da beste ilunduko bai. Hori bai, karameluk bezala erretzeu. Berdin. Bai, gaine erortzen mazaizu kontuz. Bai, berdin, probatuta nago. Jakin zazuen, sukaldean dauen erredura txarrena, ez olioana, ez ezer, karamelua. Karamelua erortzen mazaizu egun ematen gainera, kontuz, horrek hori ostutzea asko kostatzen da, eta erretzen juten da barrurantza, eta txorrotan azpian jarri zituen, eta kontuz ibili. Orduan karamelua listo. Gure budinontzik azukre honetaz edo kasu honetan eritritol karameluz bustitzen joango geha. Txorrota txiki bat nahikoa da. Eta bestea bere horretan utziko deu, honako garrapinatu hauek itxeko, lagungarri bezala, bai? Hemen asko daukegu, 80 gramo sartu dizkiot, eta asko ateratzen da. Hemen kontutan izan, eritritola, erolakoen bat erabili berro duzu egun ematean, postreak eta itxeko, askoz gehiago gozatzen duela. Ordan, zuk kalkulauta badaukazu, bizkotxo bat egiteko. Azukrea, 100 gramo erabiltzen dituzuela, hauek erabili behar duzuen desente gutxiago. Azkenean, beraien gozatzeko indarra askoz handiagoa da, gehiago gozatzen dute. Kalorietan kantidade berdinak, berdina dauka, igual, gramo batek azukre eta gramo batek eritritolek kaloriak antzekoa, baina honen behar duzue gozatzeko erdia ero eren bat. Ordan beti askoz gutxiago erabiltzera, kaloria gutxiago sartzen ditu. Ordan kontu zibiliz, jendeak hartzen du olako bat, eta koiaraka bota ikusten du azukera moduko dela, koiaraka botatzen dio kafesniari, ero jogurrari, ero denalakoari, eta, esatu, baina lehenengoan ingo du, bigarrengoan ez du ingo. Ez hori da ikasteko, baina kontutan izateko olakoak erabiltzen dituzunean, askoz gehiago gozatzen dutela. Guk hemen lanak aurreratuta dauzkegu eta piku batzuk jadanik hidratatuta dauzkegu. Jarraian zingo deun ontzi baten birrinduko du esneakin batea. Noiz bat ikusiet eta probatu izan dut pikule hor budina bere pepita eta guzti. Bere pipita edo bere pikor eta guzti. Niri pertsonalki ez gustatzen nahiagoet iragazi. Orduan iragazita ingo deugar. Eta gaina dila, pepitak die, lorea, ez dira hasiak. Nik beti pentsatu izan da hasiak. Beraien loretxoak edo izan, azken zinen. Azkenean gero irikitzen denean, hori lore bat bezala da, lore bat da, azkenean. Eta egiedaz, zuntzan lan egiten dula, daudela hortiken azken finen nolako esan litekena, estetarako, dauden produktutako osagaietako bat daudela, piku, honen pepita hauek. Pikutara bialtza moduan, hor badau, joan antzarra perratzera. Bai. Sakutik hartzera. Bai. Ondarroko lagunak esaten moduan, zoaz popatik hartzera. Nik bia. popatik hartzera esko erabiltzen. Bai. Nik popatik hartzera bialtzen jendia, normalean. Ta popa zer da? Popa? Bai. Nik uste nuntzela itxasontzin. Ipurdia. Horretik, popa eta proba jakiteko zeinan zein, hori da errezena. Zu pentsau, popa ipurdize dela. Orduan, popa da beti atzekaldea. Junai popatik hartzera. Bale. Klasiko handi bat. Horti dator. Ados. Suposatzen du hortik etorra. Hortik etorra, seguro. Hain badaude, baina egia da, ibili noiz, bialtzen, behiratzen pikutara zati, edo, izan daiteke, zuk esan duzuna, baina, ez dela, ez dute zer aurkitu. Horre, bitu, hemen dugu, txapa eman duen horrek, gero, gaur june, ze txapa izan den dazta izan. Hori bebeira honaz, eta, nondik etorriko da hori? Dauz, esaera batzuk, ze txapa bota digun gaur irakasleak.
Txapana ez da gimeno, sermoiana badaki. Sermoia, bai. Baina, a ver, jentia entzuten egoten da. Nik ez da jena izun, Baina, adi egoten zien. Osea, entzuten bai, zer esaten zuen, han bestatik pulpitotik botaten zuena, baina geratzen esaten zuenakin da horrekin... Bueno, hori mezeta joaten den jendeari galdetu beharko diogu. Zuek sermoiak entzuten dituzue, eta gehiago... Entzun bai, baina geratu esaten duenarekin, eta jarraitu pasarteak eta honek esan zuen eta horrekin... Hoi parabolak eta izatik jo. Parabolak. Bueno, gauze da, zuek ezautu dituzue pulpitotik olako botatako sermoi horiek, nik ez dare, baina oik izan hartzuen. Oiz ezin, oan ja egurra mateko? Agian, bai, gaina hola zeharretik, eta ez dut izautu, baina irudikatu iten detor, elizetan hauten dien pulpitok, alde banatan edo alde baten, zatezu, kontxo. Eta hori izaten zen, moskatela eran baino gino, edo moskatelaren ondoren, normal. Ez dakit. Bueno, bai, gaur, tol, hemen xilitol, sorbitol, gero dau maltitol. Hol bukatzen diren azukre guzti hauek danak jatorria alkoholeti daukat, Eta, bueno, gero zaten danean, alkoholak azukre pila dauzela, hortik ateatzen die. Eta, bueno, gaur egun merkatuan dago, lortzeko erresa direa. Eta, bueno, probatzea daukazu nahi dut esan. Bueno, beti, indizime gluzemikoa bajuago badaukate, eta... Egi esan harrigarri da, olako osagaiak irakurtzen hasten zea batzutan, jartzen duna azukreri gabe. Eta hasi irakurtzen eta sorbitol, maltitol, eritritol, tol. Ero, ez dakizer, ze hau dana daukate, ez dakizer zenbakia. Hol guzti hauek ez dakizer zenbakia daukate. Eta, ero, azukrek egigarri gabe, nola, a ber. Bueno. Beti zaten du, zenbate, ze publizitate dagoen da hor, eta bai, azukrea ez, baina, bueno, azukre... Gozagarria, bai, hori da. Gozagarria beti zate ikustez, azkenien gero jate zuta gozo bat, ez da. Nio, fruta da bakarra. Fruta, gozo izaten da, eta azukrerik gehitu gabe. Hor, dago, bere fruta, bere azukrea, fruktosa. Bueno, garai baten ala izaten zen, gozoa fruta izaten zen, ez? Eta gaztainek berak, pentsa. Frutu lehorra edo lako gauzek ere bai. Bueno, holekin daude, eta, bueno, hor dago beste bat, inakin bukatzen dienak. Inakin bukatzen diena dana de aditiboak, hori batek esaten zuen. Kafeina, anfetamina, adrenalina, pototina, osea, inakin bukatzen den dana, bueno, aditiboa izan daiteke, baina kontuz. Gero hemen, legunean Iñaki Sanzazku izan genduen, eta arek ondo, gaur egun, zuaiz guztiatanak ondo. Sagarra ondo, udare ondo, ez dakizer. Artaburu ondo. Artaburua neu handie. Baina, takit, horre gauza askotan, ez da, hizkuntzak armatzen nahi gaen, ero kartzen nahi gaen gauza batzutan, ero nolantzagoa zen, baina, bueno. En fin. Arrautzak, bi osorik eta lau gorringo orduan. Hori da. Krematxua beratzeko. Hori da, txorieneko formula budinentzako. Eta budinak, azkenian, jaionek esan duena, oinarria hau da beti. Esneki bat, normalean, eta esnekia erabiltzen krematxua nahi badugu, erabili aldozue erdia esnea, erdia esne gaina, edari vegetalak erabili aldira, eta gero, zerbait hori gogortu ero batuko duena, ez? Eta kasu honetan izaten da, arrautza, eta gorringoak initen badugu, hain badaude bakarrik gorringoak erabiltzen dituztenak, horretan, horrek egiten du, dana bildu, eta egosten danean, azkenean hau, labera sartzen dugunean, arrautza egostean gogortu egiten da. Horrek egiten du, dana bildu ingo du, ez? Gero gozagarri bat, eta budinak izan aldien, nahi duguna, hau, egin dugu gaur, baina bota beharren pikuak horra bota alduzu, kakao hautza, ero kafea bota aldugu, ero konpota, sobran daukazuela konpota bat, zagarrakin oso goxua. Zegatik ez, kroasan zar batzuk geratu zaizkudola oskailuan hor bueltaka, kroasan horiek busti hor, eta holako molde luze batean sartuta, hori zoragarria da. Ogi lehorrarekin ere, budina oso goxua geratzen da. Azkenian da, bueno, oinarri hau hartuta, barruan sartu aldiozue, ia, dan, okurtze zaizuen guztia. Guztia? Ia. Bale. Ze etorri zaizu berakatza? Berakatza ez? Bale, eskerrak. Bueno, ez, baina honekin berakatz baltzakin,
Ez. Bai, berakaz baltzak, a ber. Baltza ez. Berakaz, beltza dauka, ez dauka regali zaporea, ni regali zaporea hartzen dira. Ala ere, nik uste ez, honek ez, baina bueno, hemen. Protein darroz detxean ba, behitu, ja gogin gatu nek. Nahi dezu nahi. Hemen, esan bezala, esnea, pikua, eritritol edo, bueno, nahi baldin baduzu saiestu, azukre gutxi izateko, saiestu, eta nahi badiozu azukre normala bota, azukre normala bota. Eta gero, vainilla esentzi pixkat. Honekin nahikoa da, zergatik, esnea eta pikua birrindu deunen loditasun bat hartu dulako, krema bat hartu bezala gelditu delako. Bestela, gazta freskoa bota liteke, baina nik uste horrela, bere horretan, listo. Fenomeno. Bai, sendotasun bat hartuko dula, hola, politxe, majoa esaten dena. Eta gero, ez bazaizu eratzen, jaionek esan duena, ez, temperatura handiarekin daina, beti nahi ez, kapa bat geratzen da gainean. Azkarra aldera itera, temperatura pixkat igual diozue, baina aluminio papera jarri gainean, eta aluminio paperarekin gaineko geruza hori ez zaio egiten. Azkenean gainean egiten da hori, kostra antzeko bat egiten da, hori aluminio papera jartzen bai diozue, behin bete eta gainean, labean sartu, Maria bainuan, eta, balako trukoak betetzeko eta ondetortzen da. Bai, gero maniak edo itxure daude, bai? Baina egi esan, olako ontzitxo baten edo bestela olako burruntzali batekin budin potoak bete. Ikustazue mesedez, Alberto, nola galditu den? Ikusten argizari ematen da. Argizarie lehortuta, orduan. Bete, eta hau bera sartuko deu hor labeko parrian, eta gero jarraian urarekin beteko deu. Truko ona. Beti aldala, ibili beharrean hemendik urarekin beteta, eta ara juten da, erortzen zaidala, hartu, bete hemen, eraman, eta ero han bertan, pitxar batekin, urakin bete, eta listo. Nik uste nun, txori mota bat zela. Bai, txori bat, bai, omen zegoen, bai, baina hori Ego Ameriketan, Perukoa ero omen da, ez? Euskaldun ez zelako nau bani. Ez, Ego Ameriketako txori bada da, ero deitzen da, antza da, hor, behintzat, harrak egite dute, uste dute, holan, antza, kriston koskobiloak dauzka, eta, aterrizatzen doanean, juten omen da. Eta kontu zibili gara. Holan, hori zan, ez? Txori hori ezautzen du, ezautzen dut. Esan bezala, hau, labera doa, hemen, ura gertu, labeko atea iriki, eta barrura. Eunda berrota marrez, egene? Hori da. Budin bat atera eta ura sartu. Jaionek hori bete bitxartean, ni berezitasun. Zerbait, jendia benta xelebre dago mundu honetan. Etorria, guk erositako presioan saltzen dizugu, errealitate virtuala behientzat. Jaione, zuk imaginatzen zu? Pasa lagun norbaiten tipo baten ikuio korta horretik guretzako izango zala, eta zure behiak ero, bere behiak guztia olako errealitate virtuala ikusteko olako betaurreko handi batzuekin. Eta ze buru dauke? Hori pertsona bati otutzeko, ez da egit, nola okurritxo altzai hori norbaitei? Baina zerratik bururatu zaio hori? Ze Hombre, behar ikusi du, ze utxune ikusi du? Zentzua badauka, ez? Hau Turkian gertatu da, eta han baserritar batek, egura aldi txarra dala eta, behiak, hainbat eta hainbat egunetan, tokatu, konfinatuta. Konfinatuta, kortabarruan eukitea behiak eta ezin atara. Eta berak normalean bere behiak aske izaten zituen beti, eta, otu, pentsatu, ze behiak ez zioten azalduko, ez dakite, konturatu ingo zan, ez? Oin ez ne gutxio ematen diate. Eta esan zuen, hauei, falta zaiena zer da? Askatasuna, zelai berdeak, eguzkia, kanpuan egotea da, eta horrelako betaurreko virtual horietako batzuk, bi behiekin egindako esperimentua, bi behiri jarri ziren, eta ze ikusten zuten behiak, ispilu horietatik zer, kanpuan egongo bazien moduan, zelaian egongo bazien moduan, eguzkitan, da, belarra zuten izango, pentsua izango zuten, o ez da, berak jasotako belarra, o auskalo zer, ero lastoa, baina behi horiek ikusten zutena begitati izan kalean egongo bazien moduan. Eta guk hemen entzundak geneukan batzuek musika jartzen zietela, baina taka. Eta berak, esan omen du, ez dakit egia danero,
Balen, hogeita 2 litro itetik, 27 litro ematera pasa dira, behi. Kontu zolako datu hoekin, ze azken finen produkzio batzuk, produkzioa bakarrik ikuste. 30 litro, nire behiek 200 litro eunen, baino, zenbat jetzi aldiz, ze kondiziotan, ze baldintzatan. Ostra, baina, eta berak ateatze egunero, 22-tik 27 godala, eta horregatik, eta, nik esaten da, gaina, ze izango dira, gailuak, ez dut, ez dakit asmatu dituen bere, ze gizakienak tamaina daukate, behiak, ez dakit behiai balioko ziren, ze behiak aurrera behiratzen du, ez dakit pixkat aldamentea gehiago bitxuko dute. Kama lehoiak gelako, neo? Ez dakit, baina, ez dakit, personana balioko lieke haui? Zigor, joan Turkiara, eman buelta bat eta galdetuan bertan, hemen. Baina zezatzean legunian anaiak? Zer? Turkiara juteko garaiz nagola baindik. Zikusi izo, ez dakit zarrera, hile falta, serio? Igual bidai aprotxatuko dut, eta biak ingo ditut. Hile bizia sartu, eta, baserritar honekin egon da, ideia gustatzen zen, probatu. Esan. Gure almendra garrapinatua kasu hontan eritritolarekin. Bai, ordun, ikusi duzuen bezala lehenengo indeuna da arpendolak zartagin jarri eta pixkat txigortu. Olako buelta batzuk eman txigorketa uniformea izateko, eritritola gehitu diogu, kasu hontan 2 goiaratxo die, eta lehen induguna edo baztertu duguna sobrante gelditu dena, hori ez da bota behar eta gainetik botako diogu. Oain, zirtek ateatzetio, beraz, kontuz. Komenigarri da tapa bat jartzea, bai, poliki-poliki, bai. Zer, baina arbendolen zetasun, ez? Bai, atatzeo, orduan, hobe, bada espada. Nik gomendioa, bai? Orduan, sua jetxiko du ze errexerretzen da. Eta utzi behar da dana karamelatzen, ez? Ez guztiz, utziko diogu pixkat itxatxi arte 2-3 minutu, bai, geruzatxo bat eta listo, gero kanporatera eta lehortzen utzi, ez? Bai, ikusten. Vale. Setxun behaltzatzea, eta ta. Bai, erreko zara azkenean. Eta papelea? Bai, olako erreteilu bat presteuki paperakin, eta esan dakoa 2 minutu txonosten, hemen zabalduko ditu, eta lehortzen utziko du. Lehortzen denen ikusiko duzue, jarraia nola itxasten zaion, eta kurruskari gelditzen dien. Beraz, listo, onako flanak edo budinei falta zaiena eman, hauin eta listo. Galdera bat, zuetzako lehorra ipatu duzula, pertsona lehor bat zein da zuetzako? Boa, zerrenda oso bat. Bueltan zerrenda osoa. Ikusten duzuen bezala, hauxe da emaitza. Honako budinak eginda daude eta oztuta jadanik, kanporatera ditugu. Eta gure almendra garrapinatua ere hemen. Honen zer gogoratzen dizu? Egu berretako turroia agian? Bai, eta zer egiten da honekin, ez? Zer? Albendolako lan inda, eta ero hau birritzen baduzu, praline. Pralinea. Eta guk antzeko zeo zerringo dugu, baina ez dugu pralinea inarte edo mantenduko. Pixka birrindu eta listo hau azken finean apaingarri gisa edo erabiltzeko besterik ez baita. Beraz, horiek askatutakoan, jo pixkat edo iriki edo bai, eta horrela gelditzei, bai? Hauek gorde ditzakezue honako ontzi hermetikoetan, kristalezko ontzietan, eta ongi mantentzen die egun luzetan, beraz. Barrura, eta listo, niri lan gutxi falta zait, esne gaina arrotzea. Zuk lan pila daukazu. Zerrenda bat zeneukanen bota beharra. Ni hemen sekretaria danak iten bota. Lehorra izatea zer. Hor ere, norbera jaio iten da lehorra izanez, edo bizitzan zehar lehorra, idorra. Nik biegatakoak esan, badao jende bat hitz gutxikoa dela, gutxi hitz egiten duela, eta hori, nietzako lehorra izatea da, gaina txarren hartzen dut, erantzun bordea hori da, gehiago lehorra baino bordea esango nuke hartuta. Normalien simpati gutxi, eta erantzunak ere, motzak eta... Gaina, zerbait ezate dizuta, ni beti horrelakoa naiz, edo... Hitz gutxiko pertsonak azken finean ere badu, edo dauken goziko anima da, hankasartzeko olako aukerak edo... Gutxiago, bai. Nire lagun honena, eskalatzen da beti juten ginena eta elkarrekin da juten ginena beti, Iker mundu guztia esaten zuen, oso hitz gutxi egiten duen pertsona da, eta ni goratzen naiz berarekin,
egia bidaia igual Europatizear kotxean, eta orduak elkarrekin hitz egin gabe kotxean. Bai. Baina orduak, eta baina gustora egon da. Baina ondo, baina zezuk bazaude beste batzuekin, eta emate izu sentsazio zerbait esan behar dela, ero. Baina, ni ikarrekin bagi, biok isil-isileik egon da, eta guztua bakoitzago musika entzuten juten ginen, ero paisajeak ikusten da, noizean, gero hitz egiten azten ginen, igual isildu ez. Baina inal genitun, bidaiatzen, 2 ordu, 4-5 komentarioekin. Patata batzu nahi, bai, kakauesak, eskerrik asko. Eta listo. Baina, eta ondo, baina hori, bestea, ni lehorra da gehiago da, danean, borde, polboro jatea, ogi ez, polboro ogitarteko bat, baina lehorra da. Bueno, zitala ba, ez, horre ere zitala izatea edo bada, baina lehorra berez, bueno, ez dakit nola esan, eta goizetan jekitzen denen ere batzueri, utzi beraien denbora, utzi beraien espazioa. Bueno, hemen, esne gaina... Bai, oida. Motzu zerrak bezala. Hemen, esne gaina, izoz gaiun sartu dugu, zenbat eta hotzago egon, hobe, bai, altxatzeko eta errexago arrotzeko ordun. Gehitu diogu gozagarria, gehitu diogu vainilla esentzia eta guain kafe liofilizatua. Zuek nahi duzuen bezain beste, nik uste horrekin nahikoa dula, bai, koiaratxo bat. Gero jun botatzen, eta probatzen, ez, nahi ala. Eta hau egin duen bezala jaionek, txokolatean nahi izan ezkeroita, kakao hautza bota alduzue, ero, baita, txokolatea bera urtu esne gainetan, egun batetik bestera ostutzen utzi, eta ero hori arrotu, eta, bueno, olako esne gain txokolate zoragarri bat atako duzue, errexe egiten, eta, bueno, bikain geratzen dana. Eta, kafe hautza erabili beharren, kafe osoa ere bota alduzue, gorputza pixka findu ingo zaio, baina esne gainak arrotzen du baita ere, Hor, aukera ezberdina dauzkazue, baina haube, nik kafe liofilizatu eta holan erosten dut, ez dakizu, igual mendira ero juten gaenean da, kafe esnea zibiltzeko egiten aniten dana, esnea ura berotu, eta ero eraten olako tubo bat esne kondentzatuana, eta egiten dizu ur beroari, bota olako sobre bat kafe hautza, gero esne kondentzatu eta hor daukazu kafe esne bat, eta ja gozoa. Eta okupatu dizu ezerrez. Gero etxean bueltak ibiltzen di horre. Bueno, etxean bueltaka ez ibiltzeko modu bada, hola, esne gainari gehitza. Eta bestela hemen zigorrek behin nola intzun errezeta ikia, frape. Zein? Frapea. Hori greziara joaten bazareten, nahi eta nahi ez. Bueno, dastatuko duzu seguro, aterako izuete toki guztietan. Da frapea azkenean da kafe apardun bat. Hane badauzkate gailu batzuk, honekin kafea sartzen dute eta ire abilatu egiten dute, egiten diona da kafeari aparra hundi bat atera, eta hane goten die beraiek. Osea, nik zeioen eraten nuen, baina jenean bere eskuan eramaten dute eta eraten joten die pixkanaka eta fresko-freskoa, eta beroakin eherki sartzen zana. Bueno, listo, gaurko lanak erreixak izan di, ezta? Eskertzen da, horrelako. A ber, guk txoriene azkenean hori badauko pixkat, ez? Eta ditugu hemengo errezetak, egiten ditugu kanpokoak, egiten ditugu osagai pila dauzkaten errezetak. Osagai gutxi dauzkatena, lan komplikatua, lan errexauak, pixkat danen gustora, ez? Eta bakarrik, beti super sofiz, baina hain izan ditugunen modu horrek esferifikazioak inen dituen moduan, zen azien? Laranja altzukuanak, egizan politi izan zen, azken finean zer dekarri genuen, esaten dena, olako... Kimizefa. Baina hori polita da, baina gero baita horrelako errezeta errezak ere polita dira, eta beste batean patata tortilla berezi bat ingo dugu, eta, Beira, eskari bat badauket horrez, batek eskari bat idit, eta da baratxuri zopaik, arren eskatu dit 3 aldiz, laugarren goz eskatzeako inin barko dugu, ez? Baratxuri zopa bat. Klasiko handi bat. Eta gaina, badauze gertatzen den olako errezetekin, horren beste modu daude, ze jenteak horrezango, ni berakaz zopa egin badakit, baratxuri zopa. Baina agian horrela, ez? Baina, azten za ikusten da, esaten behitu, horrek nirea baino itxura hobea dauka. Eta berdina geratzen da, arrain sopakin, berdina geratzen da txipiroia saltzan, berdina gertatzen da txalmasaiak saltzan, daude, hainbat errezeta dauzkatenak, 6, 8, 10 berzio ezberdin, eta denak zein baino zein gozoagoak, eta beti egoten da ondo, beste berri bat ikastea, eta ero esatea,
hau nerea baino hobeagoa da, eta moldatu dezake. Obia edo, aizu hau gehituko nioke. Ero probatu, eta pralinean esan dugu, lehene pralinea, ni sukaldarian nintzenean normalian pralinea olako potoak, 3 kiloko potoak saltzen ziren, eta hori izaten zen, osagai nagusia ero, iteko olako, zelan zen, gozo-goxua zen, kulanta, praline kulanta. Kulanta bakizu dela, azkenean moldean ateatzen zen olako bizkotxo jariokorreko bat, barrutik kanpoko ainda geratzen zela, eta barrukoa gordina, eta pralineana oso ezaguna da. Eta hortik, errezeta pila bat egin aldiak, eta pralinea bera bakarrik. Ogitarteko moduan umentzako, zuek egiten baduzu etxean, osasungarria, goxua, eta eskertuko dizutena bere. Ze azkenean da, zuek hartu, zuek txigortu zuen gustoko almendrak, txigortu, gero karamelatu, eta gero birrindu. Hori bai, pazientzia handia behar da. Hasieran birrindu, olako jaionek eta duen moduko areantzekoak. Pixkanaka, pure egiten jungo da. Eta gero horrek ingo diona da, ematen badiozu eman da eman jetxi paretetatik, berriro eman, hormetan itxasten hasten da, bera berriro, eman da, lortzen dela olako, Nutella antzeko olako krema itxaskor bat, eta pralinea hori, kakao hautza botatzen baduzue, gaur egun horti saltzen diren olako krema, ur krema ero, inungo inbidirik izango ez dion, etxean indako, meriendarako krema zoragarri bat izango duzue. Hori da. Hau kafesnea botatzea bezala. Boa, earra. Bueno, hemen, esnegainakin kontu txiki bat. Esnegaina arrotzeko puntu daude. Norberan guztua daude, baino, nahi badu hola esaten dena dekoratzeko edo apaintzeko beti eman bertzaion sendotasuna edo hau da, bai? Ez izan beldurrik. Hemendik aurrera egia esan, gurina bihurtuko litzateke. Badau hor, muga bat, baina, hartzen da, joan iten eta hartzen da. Eta hau da gutxi gora bera. Nik uste hemen atatzen diela olako flitxak emateu, flitxak ateratzen jenden, Zumaiako flitxan antzeko olako arrakala batzuk ateratzen jenden, listo, ine dau, arrotuta dago. Hori, gero beraik izango dute. Ja, klaro, zu ja otxura dakizulako, eta begiz da, gero hasiko behin nintzen da. Flitxa, eta ero, batean, flitxan bada, marra bat hor, meteoritua erori zanekoa, hori meteorito orduan, plop, eta esnegain guztia, moztuta. Euskaldunon atxotitz famatuenetako bat da, eroriz ikasten da oinez, berdin. Nik horrela ikasi nuen, 3, 4, 5 eta aterako da. Horrek usiko zuen, nabaritu iten da, gainera, mozten hasi aldoko puntua, batean testura aldatzen hasten zaio, eta hor gelditzen baduzu, ez da berdina, baina jarritzen baduzu orduan bai ez dela izango berdina. Eta hortik gurina ateatzen da, hor banatu iten da, heltzen da momentu bat, banatu iten direla, esnegaina, koipea eta proteina, eta orduan, zeingo jo, beste azukre puntuan da probatu jo zoa berrandu da, baina, ongi ongoa. Seguro, bai ez. Beti komen izaten da honek gauza bakizu, hau gatza bezala da, jaione. Probatu inberzaten da. Zingo zioan nigoni. Ea, proposamena, apaintzeko proposamena edo plateraratzeko proposamena. Nik sorbitolo, xilitolo, ero maltitolero pixkat ere, gehiago, Hala. Gero, jatetxea joteza eta nola lortuko zuen hau borobil erdian eitea eta nola? Jaione Mariezkurrenak erakutziko izkizue, truko guztiak. Bai, hau beste batzu jartzen zuen kortekazuela itxeko. Goatzezea hile mozketa modu. Zipizape. Nik, bakizu, nitxikitan ekuin ala zipizape moduan, hemen diko lan nolan. Kasko, gehiago, zipizape baina, kasko alemanan, mosketa zen, hortako esan behar lapikoi. Hori bakizu zergat izen garai baten, mosketa hori, hile mosketa hori. Erresa, aldea, ez? Eskolatako irakasleek atzeko tximatatik tiratzen zen orduan, mutilezko gazte gehienak eta, atzekaldea hola kortekazuela bidez edo dena motz soil uzten zuen, bai, holako pile, eta bestela kontatu iguzu, txorinea bildua itb.eus, saltzen ala izaten. Torregat izan, Nik ala dauketen zuna. Bueno. Batzuk ematen dute buruai, Buruai ez, no hay nada como la beharra. La beharra, exactamente. Venga, barrura. Baina, Nikolan helene Beatlesak ero ez da gido batzukete, holako argazkiak eta baduzkat etxean batzuk. Eta hau bai dala kombinazio mundial bat, klasiko handi bat. Esnegain arrotua eta budinak.
Una. Eta oraindik, Aione, eguneko menuen jatetxetan, zer badaude hor postre batzuk, oso gurea diena, Arroz esnea, budina, arrautz esnea, eta gero... Gaztata minbile. Gaztata minbile. Tartakeso ia denetan egoten da, eta horiek izango ziren ikustu klasiko handia betikoak. Budina, arrautz esnea eta arrautz esnea... Kopa de la casa esan dezu? Kopa de la casa ez. Menuko jatetxetan postre moduan beti. Vale. Horiek izaten ziren, betiko, nik uste dut, beti egoten dien klasiko handiak, ze azkenean, hauek bai izan aldituzu, lehendik egin da pila bat, eta hor, zerbitzariak, horre, sukaldariak ez du ezer prestatu behar, hor zerbitzaria etorri, eta hartu, oskailutik, eta listo, besterik ez zuenin behar. Eta hor bak, laskartasuna eta errestasuna da. Eta honeko izia jarri marzan egin da, listo. Hau, ez dala, listo. Pixanako betzen doa, Listo, ba. Bai. Ala, earki hasi deguaz. Osteguna. Nola bukatuko deu? Bihar. Euskalo, oindik ez dut ez da, jokurritxu, ez da, zerritxu. Egingo du zerbait. Harinau, harinau. Harinau. Emon. Ze ona! Badukau beste bat aditiboa, flanina. Oso ona. Benetan. Eta kombinazioa. Arbendo lauek. Gehi esne gaina, gehi piku hau. Bueno, espero dugu zuen gustoko postre izanak, programa ere bai, eta bihar badakizu hemen itxarongo zaituztegula. Bien bitarte horretan? Bien bitarte horretan, nik erosketa egin barritu, pentsatu imertu biharko ze prestatu. Ni badakit zerrin behar dudan. Zuek, arratzalde hona pasa, eta bihar torri gure. Eta zigorren errosario terdi ondoren, bihar arte. Amen.